Etxean, eta amaren biziki dago, bere neba hemen, San Miguelen zela, haik ez egiten bakarrik San Miguel eta orduan, hil eta gero, egon ziren Arizabal konpainiako jenderekin eta esan zioten bai, beste auzo kide batek esan zion bai, berak ikusi zuela mendian erortzea, ez hiltzea, erortzea. Eta orduan gero, bai nire aitona, nire aitita eta nire amona egon ziren oso keskatuta eta galdetuz eta hainbat lekuta. Eta egin zioten hileta gorpuri gara, Orduan kontua da, non dago nire osabaren gorpuzkinak eta beste kideen gorpuzkinak. Askoz beranduago, lortu nik Iñaki Gainaren bidez, Arantzadiren txostena. Eta ziren txostena agertzen da, nola hemen bizituzten batzuk, tartean Portugaleteko bat, Palacios, izeneko bat, eta Osaba. Eta bazeuden hemen denbora hartan, hiru hilobi. Laugarrenean, bazegoen, baina laugarrenean etorri ziren Santutxuko eta Deustuko jende batzuk, eta 1982an, ez dakiz zer, eta alegala zen, ez ilegala zen, eta orduan gorpu horiek rekuperatu eta eraman kanpusantura. Ez dakit, Derioko kanpusantura ez dakiz zer. Orduan nik berriz ere atera nuen kontua familian denbora hartan bakarrik zegoen nire ama biziki. Eta bazegoen nire eguzu bat, Andoni Arbulu, Felizen zenean. Orain, badakit nire aitona eta amona egon zirela oso keskatuta, nire amona nahiko gaizki, iaia eraman zuten zenbait egun pasatzeko halako ospital psikiatriko batera, eta ez dakiz, gero lasaitu zen, eta normal. Orduan, niretzat oso arraro da, benetan oso arraro da, nire amona eta aitona mugitzea eta Santutxen bazeuden nire aitona bazen norbait, mugitzea, galdetzea, eta denbora hartan Santurtzi eta Bilbao egon zen nazionalisten esku, hau da, ezen nolabait gauza arraroren bat, eta haiei ez esateko ezer. Zer gertatu zen? Ez dakit. Nik dakidana da, haiek ez zuten inoiz sinistu, Santurtzi zegoela lurperatuak. Zer gertatu den? Ez dakit. Ene ustez, hor goian dago. Hori da dakidan bakarrik. Aita ere bai probar zen eta zegoen beste konpainia batean frontean. Eta berak bazekien, zekiten hil zela nire Osaba, eta Osaba izan zen Arizabal konpainiakoa, baina gero, ez dakit zein izango zen, 1906an, konpainia bati eman zioten Arbulu izenari. Konpainia, ez batalion, konpainia bati eman zioten Aita egon zen denbora guztia Gerlan, harrapatu zuten Santoñan, eta egon zen beste 3 urte batallón de trabajadores deitzen zuten esklabo lana egiten. Eta 1942an, agertu zen etxean, zorriz beteta eta ez dakit. Gerlari buruz nire aita bakarrik hasi zen hitz egiten diri, Franco hil zenean, Gerlari buruz zehatzen. Eta idatxita ere bai gauza guztiak, nola joan ziren Santoñaraino eta zein lako batalioiak eta hori nola bai lako iruzu bat zen, eta lako gauzaren bat eta bazekien teniente zelako denbora. Nire amari buruz arrez geroztik gehiago jakin duen nire amaren eta, claro, nik aldetu duelako zehazmeat, zera, nebari buruz. Zegoen neba eta ez dakitzen dut. Eta eman nuen itxalditxo bat hemen behian, etxe barri. Nire kontua da topatzea. Eta nire amaren gana eraman. Gaur ez diot aipatu, bakarri esan diot antzadikoak hasiko direla mugitzen eta ez dakitzen. Eta berak esaten du, 85 urte dazka, eta bakarri esaten du, nire duena da, jakitea nire nebaren gorpuzkinak lortu dituztela lasai hiltzeko, ezta? Ni seguro nago, nire amak ikusiko balu zerbait edo ez dakiz zer edo alako referentzenen bat, alucinatu asko, ezta? Ni prinsipioz ez, baina prinsipioz. Etorri nintzenean hona lehen
lehen aldiz hartu nuen hemendik pagatxo bat, eraman nuen etxera, pagatxo hori oraindik bizirik dago, orda badago rosentiko kasu minimo bat, baina, bueno, osoko zulo bat. Eta zulo hori estali nahi du gutxienez jakinaz, jakinez, bai, topatu dutela, eta hemen zen. Gorpuzkin horiekin, seguru agertzen baldin badira, gero, gauza guztiak egin eta gero, eta nahi zentuak gero eta nahi zen, mantiabila eraman. Eta nik neu, eramango dut, hemen hartutako, zera, hor txikitzu.